Bueno, hori pasatu zen, eta aldikara batera, juizioa Madrilen, topekoa, hitzaldia gaitik, eta koinzidu zuten Madrileko topoan egun bian Jesus Bilbao eakoa, apaisa, ez dakiz segaitik zeukan juizioa topen ere, gaur. Eta nik urrengoko unien. Eta apaiz, ez da gite, 10 bat apaiz erolan joan ginen Madrilera, juizio horretara. Jesus Bilbao gaur rauki, eta han abokatu batzuk agertu ziren, karlista bat, minusbalia bat zeukana, horri guztia behar zuen direzio mateko, eta, y el juicio de mañana, eta, yo, ¿y quién es el abogado de tal? No, yo no he cogido abogado. ¿Cómo que no has cogido abogado? No. Yo traigo la Biblia y lo que digo, tengo referentes para decirle esto y esto. No, pero eso no puedes hacer. Y tal. Bueno, joder, ya te defiendo yo. Ah, bien, vale. Berak egin zuen horrelako bat, itzuli ginen gero etxera, eta nik aldikara batera alde egin nuen. Enitzen enteratu zer gertatu zen, juiziaren ondorioz. Sueltos, ero urten dagoen duen, Jesus Bilbao be, bueno,